Bueno, egun hon guzti hoi, ikusten duzen bezala, e, hogasun diputotarekin batera, Perona jaunarekin, jasangarritasun alorreko diru laguntzak eta fiskalitatearen buruz e, ingo ditu, e, ingo ditu, e, balantze bat, eta bai e, azteko aipame e, bat egitea, ez? Egure plan estrategikoan zutabe nagusia da jasangarritasuna, klidamaldaketari eta transizio ekologikoari aurre egiteko, ezinbestekoak diren politikak bultzatzeko. Hau guztia, kizartearekin batera egiten dugun elkarlana da, eta e, noski beraien, e, beraien eskaerak ere erantzuten dien politikak dira. Igurumen, fiskalitatea indartu behar dugula argita garbi izan dugu beti, eta noski legaldi honetan ere gauza bera egingo dugu. E, aipatu nahi dut, e, alde batetik jokabide kutsatzaileak areagotzeko politikak direla eta bestalde klimaldaketaren aurkako borrokarekin komprometitutako praktikaz sustatzeko egiten diren erabakiak direla. Ingurumen zergak, zuzentzaile bat izan behar dute, edo be esan da, gizartearen naiz produzio eta industria sektoretan jardunbideak eredu ere jasangarri agoetara bideratzeko. La Fiskaliat Verde A nadie se le escapa, persigue básicamente dos objetivos. La primera, fomentar la adopción de prácticas industriales y empresariales sostenibles y respetuosas con el medio ambiente. Y para ello es imprescindible que el tejido productivo asuma la responsabilidad de sus emisiones y asuma en sus planificaciones estratégicas planes de mejora ambiental. Y como segundo objetivo, que los ingresos generados estén dirigidos a financiar acciones y políticas ambientales. La fiscalidad ambiental debe revertir positivamente en el impulso de las políticas ambientales. Por tanto, es nuestra voluntad aumentar, como Departamento de Sostenibilidad, la colaboración con el Departamento de Hacienda, como ha sido en los últimos años, y la verdad es que con un resultado, como veremos a continuación, muy positivo. Una fiscalidad, como decía, eh, que tiene que abordar el cambio climático y promover la sostenibilidad industrial de una manera equitativa, solidaria y justa. Aurreko lege egintzaldian, ingurome fiskalitatearen aurrerapenean eragiteko proiektuak eta planak egiten hasi ginen. Adioi eguenek ditugu, eta nik baitzuk aipatuko e, ditut nabarmenen agnoski. Lehenengoa, karbono astarna e, neuketari dagokiona. Urtero, aipatu berdet, iruro mila euroko diru laguntza jartzen dugu bueno, gure gizartearen eskutan. Karbono astarna kalkulatu nahi duten enpresei zuzentzen enpresei enprese zuzentzen zaie. Eta, e, era berean, gipuzkoako borondatezko karbono funtsa jarri genuen martxan, eta enpresak mezenazgoaren bidez beraiek ere fiskalitateaz hobetzen dute. Beretuki efektuko gazen izurketa konpresatu alizateko eta lurraldean ingurumena hobetzeko planak egiteko. Zazki, azken bi urtetan, 2008-an eta 2008-an, sektore ezberdinetako Gipuzkoako berro mar, enpresak, 22 mila tona zehobi baliokide konpentsatu dituzte. Berrunda oita bost mila eurotan baloratuta. Bigarren esango litzateke tokiko energia e, komunitateak. Eta hauek e, izan duten e, bilakaera nabarmena izan da. Gipuzkoan gaur egun, erritarren zako, berroita amaika energia komunitate daude martxan, berroita bat udal erritan. 2,5 milio euroko inbertsoaren bidez. Energia komunitate hauek lugateko 7 mila familia baino gehiago eman diete estaldura. Energia berriztagarria, garbia eta 0 kilometrokoa delarik. Eta noski, energia soziala. Hemen aipatu, gure asmoa dela, e, legal legaldi bukaeran, herri guztietara zabaltzea politika hauek eta herri bakoitzak bere tokiko komunitatea izatea. En cuanto a las inversiones en materia de medio ambiente o medioambiental, el Departamento de Sostenibilidad emite certificados de idoneidad ambiental a las empresas que realizan inversiones digamos, en esta materia, lo que podemos llamar inversiones verdes. Y a través de esta acreditación las empresas pueden desgrabarse el 15% del impuesto de sociedades. Solamente un dato, los años 21, 22 y 23 han sido 40 empresas que han solicitado esta certificación. Y las inversiones realizadas han supuesto 30,3 millones de euros. Por tanto, una política que, como podéis observar, tiene unos efectos muy positivos en el territorio. Son destacables también los impuestos al plástico y los impuestos al vertido y la incineración. En este caso, eh, citar que son impuestos de, de nueva creación, que son eh, facilitadores del fomento de la economía circular y que están basadas en la Ley 7 barra 2022, del 8 de abril. En este caso, hay que citar que el impuesto de plástico ha supuesto en el año 2023 una recaudación de 8,6 millones y el de incineración y vertido 1,1 millones de euros. Detalla ya es la pregunta. El Sandes Akegu, Inguromen Fiscalitatea, premia etauquera badela, Gipscuar en chat. Oregati, Orela con Neuriak, Bultzatzen, eta Obezen Jaritu, Beardugu. Egungo, eta Toquisuneco, Beard, Tarunquetara. egokituz noski. Ingur, ingurumen fiskalitatea, inbertsio eta guztientzako onura gisa ikusi behar da. Eta hemen, iru, aipamen, klimaldaketari aurre egiteko, lurraldearen erresilentzia sustatzeko eta erritarren bizikalitatea zaintzeko modu gisa ikusi behar dugu. Eta, ja, jokin zuri ematen ditu ditza, setasun gehiago emango dituzu eta datu gehiago noski. Eskerrik asko Jose Nazio eta eskerrik asko gerturatu zareten guztioi eta baita ere streaming bidez jarraitzaen gaitu zuen hoi. E, sarrera eta kontuaren ikuspuntutik e, asenso diputatuak emandu bere irakurketa eta orain eronek, bueno, ba eta bai sozietate zergan bazkenengo urte egin ditugun e, ekimenen e, isla edo e, emaitza emaneiko genizueke. Lehenik eta bain, bueno, argi, argi da, elburua, elburua zinen, ez? Asensio diputatuak aipatu du, bueno, azken finean guk pizgarri lortu nahi duguna da gipuzkoa jasangarriago, berde eta liakorrago bat, eta etorkizunari aurre egiten diona, ba, ambizioz, ez? Hori izango lizateke pixka bat e, daukagun helburua elburua, eta baita ere, bueno, ba, arlo horretan, ba, gure plan estrategikoan dagoen enean, ba, aldundian gauden departamentu guztiek kolaboratuz, Ez etxe barruan bakarrik, baizik eta gizartearekin batera eta enpresa eta jardu ekonomikoekin batera, ba helburu lortzen saiatu izan ere, bakarrik azkarrego joan daitezke baina elkarrekin gizartearekin batera seguru urrutiago iritsiko garela. Sosete zer garen e, inguruan, bueno, ba, aipatu, hemen e, Josinazioak aipatu ditu e, Gipuzkoako foralundiko jasangarri departamentuak ematen diguen ziurtagirien baitan lortutako emaitzak, baina badaude baita ere beste kenkari batzuk e, Eusko jaurlaritzako ingurumen departamentuak ematen dizkigunak, eta baita ere, bueno, ba, zentzu horretan, teknologia garbien euskal zerrenda edo hemen esan dezakegu gehin bat direla, bueno, ba, enpresak eta jarduela ekonomikak egiten dituzten berrikuntza eta aurrerapen horiek, ez? Ba, jasangarritasun ikuspuntutik kalifikatuak izan daitezke eta ondorioz kenkari bat lortu daiteke. Beraz, beste esparru bat ere edukiko genuke arlo honetan eta arlo horrek euneko hogeita marreko kenkari bat edukiko luke. Beraz, sosiatez errenari badauzkagu e bi kenkari ba elburu jasangarria eta teknologia berrikuntza ikus ere oinarritzen e, oinarritzen direnak. E gai honetan, bueno, ba emaitzak hemen e, pantailan e, ikusiko dituzue. Hor da, azkenengo urtetako garapena eta bi e, bai asensio jaunak eta baineronaik aipatutako kopuruen batuketan go litzateke 2022 arte izan ere 2023ko zergaldia, 2024ko sozial eta ikusiko baitugu. E, horretan, bueno, ba, garapena lehenengo irakurketa esan genezake, bueno, ba, garapena goranzko joera bat ikusten ari garela, eta ez bakarrik aldunditik sustatzen den ekimena, baizik eta ere jarber ekonomikoak berak, ba, bere eguneroko ere txertatzen ari dela, bueno, ba, ardura hau etorkitzunera begira. Argi dago, azkenengo bi urte hauetan, e, ez behintzat, bueno, hau eta marmi euroko inbersio genuke, eta, bueno, bandika aipatuko genuke, gure ustez behintzat, aipagarria dena da, azkenengo urte honetan, baitzan den goraka da enpresen, enpresen kopurua, ez? Ez da, agian, onda ikusten, onda sei e, enpresa dira, azkenengo urte honetan, e, e, bueno, ba, aplikatu duten enpresen kopurua, eta hor, bueno, ba, bai kopuruz, eta bai enpresa sare hori, ba, kezka hau, kezka hau, e, eduki ba, aipatzeko modukoa izango litzateke. Beraz hau, sozieta zergan garapena, eta hori ikusiko duguna da, gipuzkoa maian, e, lurralde, lurralde ikuspuntotik non ematen diren e, inbertsioek edo non eman diren inbertsio hauek. Eta <coughs> ikus daitekeena da, bueno, ba, ipar e, e, e ekialde ekialdean ematen dela gehien bat inbertsio hau, ez? Lehenengo postuan eduko egunuke bidasoa, 1,8 milioneko inbertsio batetik, bigarrena donostia, 1,2 milioneko inbertsio batetik, eta gorena tolosaldea aldea, komazazti milioi euro aldetik. Beraz, bueno, bazure inguruan ere bai, enpresek, ba, e, konzientzia hau badokatzela e, ikusten da eta bueno, hau da 2022ko e, ondorioa izango litzateke grafika honetan. Pasako bakina e, pertsona fisikoen errentaren gaineko, bueno, hemen daukazue, bai zure zerga pixkat 22ko datuak eskualdeka. Aurrekoan ikusi buguna, baina grafika baten jarrita eta zenbat itorpena izan diren lurralde bakoitzean. Joango bakina e, pertsona fisikoen errentaren gaineko zergan Hemen gai bat aipatu duguna, ez Hemen gure e, kolaborazio publiko proiektu baina batipat gizartea, ez? da banakakoekin eh bueno, ba ardura hori koardura hori sustatzeko helburua. Bai, horrekontutik, ebaitare fiskalitatetik. Hemen, e, bueno, esan behar da, e, Navaria da aldunditik eta jasangartasun departamentutik azkenengo urte hauetan eman den indarra arlonik komunikazio energetikoen inguruan, eta hori, bueno, bat zertatzen saietu gara, 2008 egin genuen zerga e, aldaketaren ondorioz, bueno, ba ikusiz, e, hau, guretzat bere beziko garantzia zeukala, bai inbertsio zuzenak, hau da, banakakoak bere oiko etxe bizitzan egin zitzazkeen E, instalakuntzak eguzki plaken inguran, baina baita ere komunitate energetiko hien bitartez egin zitezkeen inbertsioetan biak nola bat alabesteak ba euneko amagosteko kenkaria e, eduki dezake momentu honetan iru euroko e, kenkari potentzial batekin aplikagarri izan dit, izan daitekeena ba urrengo lau urteetan banietan muga galentzen baino beraz oso garrantzitsua bueno ba sustatzea aldunditikan bi elementu hauekin eguzki plaken inguruan bueno ba baita ere ba, kenyu bat eduki dezaten jauzi hau edo aurrera pauso hau egiten duten pertsona horiei. Soziate zerran ikusi dugun bezala, emaitzak ikusiko bagenitu, ba, kuriosoa da, baina e, esan dezakegu, soziate zergan, e, komapan, ipar e, ekialde arloan indarra dagoen bezala, ba, hemen esan dezakegu, e, ego mende baldean daukagula pixka bat ardura, eta segurenik horren e, elementu nagusiena da, bueno, ba, gauzatu diren edo gauzatu diren komunitate energetikoak non eduki duten e, indarra hasiera batean eta bueno, ba sensio jaunak aipatu den bezala gure helburu aldundi bezala da udalarri guztietara eratzea, beraz, bueno, pentsatu nahi dugu hau ere grafika bere aldatzen joango dela urte zurte, baina kasu honetan 2022 garren urte honetan zergan alderatuz ba hemen inbertsio gehiago ditugu ego e, mende, e, mendebaldean esan dudan bezala. Eskualdez eskualde joan bueno, ba, da, bueno, urola kosta da inbertsiorik handiena egin duena, behatzeron da 2.000 eurorekin, ondoren debagoiena eta gero gorri herri edukiko genuke. Egin den inbertsioa, 2.000 milio euroko inbertsio izango litzateke. Hau da, 1.000 e, pertsona inguruko talde honek 2.000 egin du inbertsioa, 2.000 milioi koma laukoa izango litzateke, hau da, bataz beste, ba, bat euro bakoitzetik, e, ez, da, ez da gutxi. Eta, bueno, ba, zentzu horretan, grafika hemen, hemen daukazu ez. Urola kostan, kostan da irurugita mazazpi, pertsona, eta gorre hierrin berrugita pertsona, urren ez, urren. Bueno, hauek izango liateke, bueno, gutxi gora bera, soziate eta pcc eduki ditugun e, emaitzak. Bai mai gainen jarri nahiko genuke, baita ere, momentu honetan, bueno, ba, fiskalitea niko baina ez bakarrik fiskalitea niko izan ere, bueno, ba, ponentzia bat dugu abian, baina ponentzia horretan, E, bueno, esparru askotako adituak izaten ari gara, eta aditu horiek, bueno, ba, orain arte behintzat, fiskalitatea eriburuz hitz egin dute, baina baita ere e, zer gehiago egin dezakegun erakundeetatik, eta hori noski, bai horre kontu eta bai gure egunerako erakotasuna sartzen ditu. Beraz, bueno, ba, begira, e, baliagarria balia zaigun instrumentu bat dukagu, eta da, ponentzia fiskala, ponentzia fiskal hortan, aditu desberdinak etorreko dira, eta horien artean baita ere inguruko eta Europa mailako aditu desberdinak, e, bueno, jasan fiskalitate berdea, ekonomia zirkularra eta arlo, arlo guztietan, beraz, e, iruditzen zaigu elementu positibo bat dela hori guk gaur egunean daukagun fiskalitatea eta baita ere aurrekontutik egiten dugun ekimenak hobetzeko eta ambizioz jokatzeko eta zentzu horretan ba, adi egongo gara baita ere zer esaten den e, bueno, ba, ponentzia horretan. Beraz, amaitzeko, ba, pare bat mesu, e, Lenik esan duguna guretzako plan estrategikoan dago e, egonda dago eta egongo da, eta ezinbestekoa da baita ere aipatu duen kolaborazio hori etxe barruan, baina baita ere etxe kanpoan, guk trakzionatzeko ardur hori badukago sartuta eta jarraitu dugu etorkizunera begira, ponentzia kontutan eduki etorkizuneko e, elburuak zein diren e, zehazteko, eta bueno, gure parte tegintzat, orain arte irakurketa oso, oso positiua egiten dugu landutako gaiekin, eta benetan ikusten dugu, ba, gipuzkoako gizartean badagoela, kontzientziazio bat, eta badagoela benetan, bueno, ba, espiritu bat, ba, onei aurre egiteko eta denon artean, bueno, ba, arrakasta izateko. Beraz, besterik gabe, hau zen, esan nahi genuena. Ezkerrik asko. Nik termino kontuetan alde batetik e, asentzio jaunari galdetu nahi nioke, hogeita e, irumila karbono dioksio konpentsatu esaten denean, konpentsatu horrek e, zer esan nahi duen, eta bestalde e, familien inguruan aritu garenean, ez dakit ba ote duzuen e, aurreko datuekin alderatzeko e, zenbat e, gehiago izan diren, edo agian esan duzut agaldu egin izatu horietan, e, baina pixka bat e, bikonturiek. Bai, e, guke natu klima, natu klima badakizue gure fundazioa dela, ez? Klima aldaketari aurre egiteko fundazioa, eta hor sortu genuen funtsa bat. Funtsa horrek e, dirua jasotzen du, enpresak ordaintzen dute, bere karbono astarna konpresatzeko. e, hori ez dakiz e, ze bada, e, amar, amar piku, ez? Horain, e, amabi euro, ama euro e, tonako. Eta Diru horrekin zer egiten da, gure azpigitura berdeak bultzatzen ditugu. Eta azpigitura berde horiekin zer egiten da, noski, e, kompensazio hori, ez? E, dira, e, karbono txuneak e, sortzen ditugu. E, bai, di, bueno, gure, e, gure basoak e, zaintzeko, edo bai, e, beste nola baiteko azpigiturak ere e, sortzeko. Baina hori da, e, funtsa horren bidez egiten da kompensazioa. E, orain dela bi urte hasi ginen, eta e, uste eta du dala, zenbat enpresa diren, ez? E, okerrez banago, e, bai, berroita, berroita enpresa ja, e, funtsa honen bidez, konpentsatu dute, eta zuk esantzen zuen bezala, hori eta mila tona zeo bi, bali esaten da bezala, eh? Orduan, ba, bueno, e, mila euro izan dira, jaso ditugunak, eta gure azpikitura berdeak puntzatu egin ditugu diru honekin. Eh? Funtza horren bidez. Zeketak egin ditu uste Vale, eskerrik asko. Bai, egintzen zen galderan inguru, pertsona fizikoen errentaren gaineko zergan, aurroneko urte izan da, kenkari hau edeku duguna. 2008-2002an onartu zen, 2008-2002an aurkeztu dute e, eh, kanpaina eta aurten ikusiko dugu 2008-2002an zenbatek aitortu duten. Beraz, kanpaina amaitu hartze, ez genuke daturik edukiko 2008-2002ko inbertsioen inguruan, eta aurrera korik ez daukagu behintzatu hogasunean, aurroneko aldiz 2008-2002an txertatu zelako kenkari hau. Bueno, vas a carricasco esta tarde. Bueno, y es que de no, hoy, ¿eh? oye.